Mungia. Doi-doi iritsi da bisitaria. Doi-doi, gaurko bidelagunak teloiaren atzean behin betiko ezkutatu baino lehen. Azken aurreko emanaldia dute gaurkoa. Duela 40 urte hasi ziren, hiru anonimo, aurrei euskaraz barre egiteko aukera ematen. Bai, txirri, mirri eta txiribiton anonimo horiekin izango da bisitaria, bi egunez. Entsegu ordua da. Teloia zabalik izango dute oraindik. Bera eroriko dek ezakiok bultza. Hei! Telebistako audio laguntzaile batek esan zion bezala, harri sardina lata bat jarri jok, berdin ningo egita. Bueno, ba. Guazen kamerinuna? Guazen, bai. Hazen bak. Mendiko, handiko. Handiko. Ta? Bide laburra guazio. Ben ondo. Ondo, zuke bai. Estupendamente. A ber, txema, gurtu berdeu. Guazen bai. Arruan alda. Hauxe? Bai, honezkeo... Profesional. Profesional, ki pintatzen nengo dek. Txema, bera zinta torren! Bera, zine torriten. Bixitari bat, diago. Ospetsu bat. Epa, Txema! Xavier! Arratxaldeon! Berdin, zemuz? Ondo, eta zu? Ni primean. Zu lehenago asten zara makilatzen. Bai, ezke, arpe ahondia zara. Makilatzeko leku asko itoka. Garde, terreno ahondiak. Garde, ahondiak. Segi lanean. Bai. Mezi digei guztia. Zertzarete oso metodikoak, bai. Beti berdin-berdin egiten dituzue gauzak? Metodoa berdina da, baina ez dira beti emaitzak berdinak izaten. Ni normalian azkeneko urduan egiten diat. Baina, ia, Euskalo zemat aldiz, eunka eta eunka aldiz makilatu zarete, eta bi aldiz berdin makilatzeko kapazitzarete? Ez. Gertatzen dugu kontuan izan gehiena makilatu egin izan gaituzte. Telebista programak izan baitira, zera zuzeneko emanaldia baina eskortzak gehiago orduan. Horrek, bueno ez, badugu abide dira, tira. Begira, begira, Txema, ze gauza politian lortzen ari den. Naiz eta holako gizon zaharra izan. Tontorek ikonten daiz. Egia dek asko ze dotore eta guapoagoak erala, baina zo jantzita eta makilatuta. Persona maña. Batez ere zu. Guapo gara. Eta zen, bilutzean baitare. Baina zaila da, egunero igual txugitea. Oso antzekoa bai, oso antzekoa bai. Ni korrika bat egiten diat, eh? Eta zuek nostalgia dezente izango duzue ba? Alegia badakizue, gaur azken aurreko aldiz makilatuko zaretela. Etzi izango duzuelako igorren azken saioa, azken emanaldia, bueno, azken bi emanaldiak izango dituzuelako, eta hemen azken aurrekoa. Ez, azken aurrekoa. Gaur mundian. U, retintzekea, torero eta apaitza bezala. Pa funerales y festivales. Pero igual, lo imenka, talako gea. Bueno, vale. Gero salgo espenen bat egingo duzue. Baina ofizialki, azken gisaioak, hau esek izango dituzue. Tonekin gitu, papo bai.
Ah, baina pena ez, pena ez. Beste gano, zan, momentua da, momentua da. Harrapatu behar da, no izan, eldutasun momentua ezak, pom. Ja, udarea ere eroritzen dekzea, zuaitzetik ez, ba, igualtxu. Ni pentsatzen nuen, zera, jira o joan ala, sentimentu hori gehiago zen joango zela, baina bukatzeko zorian gaudeta. Gehiago pozo. Enago asine izenea baino tristeago, akaso pozgarriago. Ez bukatzea gati baizik eta, bueno, egiten ari garen ondo egiten ari garen lako, eta ondo joaten ari garen lako gainera. Ematen ari gara saio guztietan, antzokietan, eta antzoki txukunetan, metan lojua. Gaur egun, hola abiltzea, eta saio guztia bikoizia. Dutxak egin. Dutxa eta guzti. Orain berrogei urte nola ziren magauzak? Duela goita mar urte gaztea egin, igual, igual. Dutxatzeko, pues, hilabetean behin, haga unha falta. Osa, que, hola egin. Oain, ja, egin, egin. Uro txarekin, baina. Majadero, pare honek egin ziaten bain Durangoko frontoian, dutxa urberorik ez etxion. Eta sartu, hau esartu ziren, onda bizit dutxera. Onderrok. Eta dutxa urberorik balda, eta guai, guai, eta bia dutxa. Eta holako, sartu nahiz, ne honi. Urazen, etzan hotza. Izoztu ez etxun urako. Kolotik egarri berri. Eta hau jok, aguante itziaten, eh? Malaga itxia hor. Zempre. Pailazoak transformatzen ari diren bitartean, poz-pozik sumatzen du bisitariak bere baitako aurra. Jauzika eta brinkoka dabilela ematen du. Zia. Horrela, kurioso. Altza brakak! Bisitariaren alde helduaren zat aldiz, ohorea, benetako ohorea da, Pailazoen azken aurreko emanaldian izatea. Zu amorratu azara, kolore horiak erabiltzen, eh? Bai, estenario, zu superstizioak, zuazela zakutik hartzera. Tontakeria da. Hauen horrena dira. Zagera, piterrenak. Hauek piterrenak. Rot, hau, nik. Dantzutur, zain. Erresa. Inosurik baina gimera da. Erresa alda, hauek inibiltzea. Izen ibiltzea, bai. Hau ez zaien, nahi sartzen. Bai. Zai sartzen? Joz. Neurre, indako haituk, eh? Zer bakera pasu. Nik berroita bost. Hori ez paillazo de jade, eh? Ike, gari bat dira esatzen dut dela, guardi egiteko, hona, hoi, eh? Lo? Tente! Zeno, behin zuzarrian, zeno nintzen, hola, bomba! Esketin izan zen ari? Kriston... Zuzarrian ez, hori egoi behar izan, man. Ez, askotin, askotin izan. Nahita edo nahi gabe? Nahita. Nahi gabe. Ba, zegoen bat, eta zapataren pute, ten, juu, bomba. Trabatu ez, ten, un dolo bat zurekoa. Eta, lorrik erazien ditu gandu. Eta, Rafa pesatu zuen, adios. Ez nio guztia, dena, eroia. Eta kakusainen papera egiten zuena, kakusainen bai zegoen sekuentzia hartan, harrek emertzatzen, hau akabatu zeigu. Eta bere honera konpensatzen bentzia, bueno, nik hiru kontatu, bost aldiz esango, hiru aldiz esango zibat. Eta hiruarrenen reazionat ez badu, ba, bat biradika hasi berko duta. Txibiton potolol da! Eta hau seko. Txibiton potolol eta ja, gehuta derra duta. Txibiton potolol eta ja, jikitzen hasi bat, zelzen, bueno, dramatizatzen jarri duzien. Bukaren zeben, emakume bat, nire lauren emaztea, eta zeiden, ze ondo, erotzen zera bai, fenomeno. Umeak pentsatu zuten argumentuaren barruan zegoela. Kiski, miski eta kaskamelon izatetik, txirri, mirri eta txiribiton izatera emandako jauzia izango zen, Pailazoek emandako aldaketa bakarra. Orekari eusten jakin dute ordutik. Talde izaera indartsua dela igartzen baita, kamerino honetan. Eta txirri, mirri eta txiribitonek ez aldute dibortzio arriskurik sekula izan? Dibortzio arriskurik ez, azarrean kristonak eta asko. Eta hori hona. Dibortzio. Hori hona da. Hori beharrezkoa da. Bronka ondoren, apatzea jugu. Eta apatzea. Proba da. Proba bakarra nor pagatzen duen, baina hori ikintuta. Matrimonio bat bezalako. Hori. Igual.
Tarteka zerrealdin bat, prostada bat. Baina beraz, proiektuaren jarraipena sekulo ez duzu arriskuan ikusi. Ez. Tensio, momentu diren hauek, eh? Horreiz, nortzatzen eskuse mantxo hau egiten egin hau, eh? Oita bos minuto, eh? Bai, dago da. Eman lan direko, eh? Dago dela. Aizu nahi, bai? Javier, ikusi hori, hori endo nahi? Ja mutu bihurtu dek, eh? Ja mutu bihurtu alda. Bai, bai, bai. Kito, ja horrekin? Gure zorionerako ez du gehiago hitz egingo. Imagina de baina ala dek, eh? Ui, nola eskartzen dago momentu hori. Zema, zuhur ekartzen dituzu, eh? Lau bost. Lau edo bost. Lau hitz bere guztua, txabirrek ez dipatek hartzen. Ni nero, nero, propio hau ez dut. Ez, ekartzen dut dago hor, batetik zerbait garen dut gertu kedan ustez, baino, juniorekin nola gatu zen, nire, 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 jalabak behin baino gehiago da eskatu zen. Ze falta, zurra? Ne belarri gorrik. Ja, belarri gorria, falta. Eta peluka. Hor txiki, atentzi izuari, ez dut, belarri gorrik. Baina. Hola, gio bukatu eta argazki kateratzen esten geren dena. Txiki-txikieneak askotan ba, besotan hartzen ditut. Eta askok esku ematen dute belarri da. Ze arraio du honek olako ga, belarri gorri gabitzeko. Doktore, hau, Mirri. Hoxe, doktor, nola? Berak dion bezala, Mirri da munduko guapuena. Abai, jantzinat. Eta ibiltzeko eta ez aldu zailtasunik? Ba, batzutan, esan dut guantzestu dira igotzeko. Ba, askotan, eskaletako mailako oso istua diatu, zapata hauekin sartzeko. Atzo adibidez... Atzo minimoa zian. Baina, baina, baina. Kontuatzez mutuak ze ondo adierazen ditu gauzak. Hau, hori ez zena niko diak, hemen etxe ma. Jo benetan. Ensaiatzen nahi dek, ensaiatzen nahi dek. Baina, lehenik ensaiatu behar nahi, kolpeke batek honek. Abitu zia, soberan. Sartzen gortatzen dut. Baina, the touch of class. Listo, galisto. Hau, importante. Iririk ez dut lekuar laka jartzea, eh? Uno. Ikuskizuna oholtzaren ertz batetik behatzen duela, operako fantasma dirudi bisitariak. Eskerrak bera ere, erdi farandulero eta erdi pailazo ere baden. Trulalai, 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 trul
flipper, trulalai, trula, trulalai. Nigoratzen den, ETB lehen aldiz ikusi genuenean etxean, ba, pinetik gabonak ziren gainera, pinetik huertatu, telebista piztu, ETB bilatu, eta txirri eta mirri eta txirbiton zeuden. Ara, beraz, zuen etxean ETB bat piztu zen lehenbiziko aldian, hauek agertu ziren. Hori da, espaldi. Urte batzu pasatu dira. Bai, eta urtein dituela, do, bost urte. Erki, erki, eta horrein hauek ikusten dituzte. Oin hauek, bai. Eta gustura, ez da? Bai, oso ondo pasatu dute. Erki, kerek asko. Bueno. Ondo izan, aio. Hainbesteko miresmena dieten ikusleekin azken aurreko zegonarren, txirrik, mirrik eta txiribitonek esku honetan utzi dute lekukoa. Juniorrak gogotsuari dira egoera berriari tamaina hartzen. Aupa! Atxaldeon! Jarriko geha? Claro, a ver! Patata! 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 Bueno, zer mozio onda? Primeran. Ungian beti onda. Kusturala. Oso humilla torra, gura xoakiri, bai. Aitor namonak, bai, no xoakiri. Txiribitonek zer dio? Ados altzaudete. Gosera hola, gosera hola. Bueno, aizuet, xenpelarrek esan zuen sortuko dira berriak eta hemen zaudete. Claro. Hemen txegaude, bai. Txirri, mirri eta txiribiton zaharren babesa izan duzu, hemendik aurrera ja bakarrik egin beharko duzu bidea. Ojo, xorrotz biliko dira atzean, seguro. Mirri, mirri egin hau, txirri, txirri egin hau. Baina bo gustora ere, mirri eta txiribiton, ez da? Beldurrik badio zu egoera berriari? Beldurrik ez, ez da? Ez. Mirri, ez du inoiz beldurrik, bo bezponja baino valiente goa. Ez dakit da, ez dakit da, baina ez. Ez, nik uste ondo pasatuko dugula eta ziur gustora ingo ditugula, ez da, eman aldi guztia, kalde batetik anbestera ibiliko. Espero dugu, beraiek bizen beste egitea. Mira, aberria, eh? Urte batzuk eratzen zaizkizu, eh? Obelas! Bai, behiek oso txarra girata. Dira, orain dik badituzu bakarren batzuk argazki ateratzeko. Segi lanean. Eta, agur! Bueno, akabo. Papa. Tira, gustura, ez da? Bai, oso. Oh, ikusi da ez denolako giroa, ez? Zora garri. Poltsikoa denak. Denak ez da, bai, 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 ez. Gustura, gustura. Igual ez da guzti guzti, oso gustu bat atzen. Zuri da, da. Zuri gabe. Zuri gabe, ja, txema. Bat ez ere, hitz egiteko izu gara. Bat ez ere, irrik handia denez, ez zile hitz egin hona du. Bueno, ba. Bueno, ba, azken aurreko aldiz, kenduko dituzue. Bai. Erropak, azken aurreko aldiz, desmakilatu. Eta hau bukatzen ari dok, mutilak? Bukatu da, bukatu da, bukatu da, akabo. Hori dugu esmatu genien, eh? Eta nolako indarra izan zuen? Hainbat, hainbat, festatzen. Horreindik, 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 gutxi bat ematen izan ziren. Eskontza, eta horreindik ere kantatzen dala. Da bai, eh? Ba, hei, non bait. Ja, jendea bihaltzeko edo? Claro, bukatu da, bukatu da, bukatu da. Ez ina jendea bihaltzeko eta bukatu da zakao. Aztu azukredun itzak nahiago dut begitan duzun gazi gozoa. Gaurko eguna ere bukatu da, akabo. Derioko hotelean emango dute gaua, txirrik, mirrik eta txiribitonek. Eta bertara gonbidatu dute bisitaria. Beno, ba, orain derio orantz orduan. Bai, xeuna, nao, bai. Hotelera. Derio orantz, praileko zkorrak. Ziaren beldur naiz, beldur naiz. Baina igo nahi dut. Igo nahi dut. Bost bat. Gu, zerreko? Denok batean ez gara, ala? Gu, bost bian gaude. Bueno, egongo gara, sartzen garenean. Iruro batera? Bai. Iruro berean? Txemaren zurungoak entzuteko elpazerra, ez dago usteik.
Gure kasuan, bost, bi horreiz behar genuke, bost mila bosteun da berroita mabi gutxinez. Zainzurrun. Dena kondoka abitzeko. Loiteko zainzurrun. Zainzurrune. Zainzurrunga. Zainzurrunga, hori da. Bueno, botellak, ba... Oñidez, bi, bos, nerea, bos, nerea. Gau honona pasa ezazuela. Ondo zik entzungo ditu. Zurrungak entzun tema ditu, ez ditu kabioiak. Elkarren ondoan gaude. Ea, sartzen gean. Gau honona pasa ezazuela. Kas, kas, kas. Aio. Agur, gau honizan. Aio, bai. Ez maiok matilleri. Sartu eta matilla. Barren dutzi, oen, hori da. Altzapeli petrolalai, trolalai, trolalai, altzapeli petrolalai, trolalai, altzapeli petrolalai, trolalai, trolalai, altzapeli petrolalai, trolalai. Musika Izarren antzera, hotelean gaur. Eta Musika Izarrek egin ohi duten gisan, emanaldia izan duten herrietako inguruak ezagutuko dituzte hiru pailazoek. Bart, gaur Plentziara joatea otu zitzaien. Bueno, gaur Plentziara. Seguraldia aparta. Zora garri. Hola, garri. Bart bezala. Engarratzen denean, eh? Engarratzen denean. Bizkaia beti. Bizkaia beti. Bizkaia beti. Hemen txema jaunda jabe, eh? Txema jaunda jade alda. Bai, eguraldi internetzeko. Hemen ez jaunda jadez. Betorreko jarriko dizkiatze. Epe. Uau. Ea ba. Zetxango egiten dugun. Bueno, txoferra, Ansorena. Ansorita. Kopilotoa, Txema. Ansorena Fitipaldi. Hoxe, oiko oiturei jarraituz. Txemadek munduko kopilotoi txarrena. Txarrena, horregatik. Baina gustatu iten zailo. Baina oso divertitu da. Alegia, eskubitara joan behar demonian, ezkerreta esaten nuetakoa. Hor, eskubitara esaten dik. GPS. Bai. Baina ez da tonto, baizik eta tonton. Hori marka komertziala denez den da, ipatu, telebizterako. Gaione, guin bat, zeso. Martxa? Baita. Bai. Azemak. Jup, larai. Plentziara guaz. Jendeak pentsatuko dik ba, hauek nekeagatik erretiratu dira. Adinagatik, zahartu direlako, gehiago ezin dutelako, ez aldute arrazoirik. Zahartzen hori gaia, baina oraindik... Guzti hortatik zehozen jarri berrazeoak, txetxi berrazeoak. Dosiz, homeopatian bezala, dosiz minimalizetan, infinit izemaletan. Eta berroi urte asko direlako, eta pasa direlako, eta noiz behit bukatu behartzelako gainera. Beraz. Eta ondo geha, txikiteak? Bai, kategorian. Ni beldurrik handiena ez tarriak inean. Bai, nini honek... Egunero bina funtzio, eta egun asko jarra jan, eta... Iepa! Pa Ume askori etortzen zailek txisaguria funtzioan. Akordatzen hori eguria zeretan, segure irratian azpian, egin gendula behin, seguran, uski. Han antzoki txiki bat bat. Bai, bai, Elizarena edo, da gaztelu zargan esketxa. Osa, den beldurgarria, fantasma bat atzeatzen dala, eta drakulantzeko bat, eta... Eta funtzioa bukatu zanean, han zetxeguen herriko guztiak ura garbitzen, eta zegoztatzen da, jue. Iztu garrizko putzuak, ume guztia txisain da. Eta gaur egun goindik ere gertatzen dugu mehazko, txisa, emozio bat zinditzen dutelako. Oso ederra dek ikustea ire funtzioaren bitartez,
umetxoien erraiak vibratzen hasten dira, ezta? Hori bai dela irakaspena ederra, umetxoentzat. Hori etorkizuneako behatuko zaiek. Mira, Otaiaren ordezkoa. Bai. Bai. Xavier, zea dara, txirrindulari handia, eh? Bai, eh? Bai, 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 bai. Ni pixka digitzen hau. Ni korrekari urtero, urtero Turmaleta igotzen dik. Ja, bai, eh? Gutxienez. Forman ez gaudela etzeok esatik, eh? Gutxienez. Eskua, Xabertxo. Ha, ya, kui, daus! Estupendamente indiago. Categorian. Open your eyes, look at the skies, breathe in the ocean view. Now is the time if you got the mind and we'll show you something new. No way did you forget once you got the hang of it. Utroe ibaiaren azken meandroan kokaturik, garaibateko balea arrantzaleen herria da Plentzia. Neguko egun eder honetan, zinez dotore dago. Turismo egiteko herri aproposa aukeratu dute hiru Alpro hauek. Aiziak ekarri du handikan nuntza eta barreta. Bueno, hau asteburu bizkaitarra duzu beraz. Ai, aurreko ere bai, eh? Atzo aurreko ere bai. Ai, atzo Mungian, azken aurreko emanaldia. Ai. Bihar Igorren, beraz, Arratian, azkenengoa. Apo, bai, zuen, azkenengoa emanaldia. Ai. Eta gaur, ba, lasai, bai. Turismoa eginez. Asian. Lehen, Bizkaian asko ibiliak altzarete. Bai, asko. Bai, ni, jo, ni Gaztean beti. Bueno, zubilbotarra zara. Baina pailazokerietan zuen emanaldiak eta Bizkaian asko egin izan dituzue. Eta oso maitatua izan ditu baita gaina Bizkaian. Bai, bai, bai. Beste ligutan ere, bai, baina Bizkaiko publikoak ez txegik, berotasun handiagoa erakusten dik. Oso harrera beroa egiten dik beti. Gaur egungo umeak zuen hasierako garaietakoetatik oso desberdinak ikusten aldituzue? Edo umeen profila berdintxua? Tamainuz ez berdintxua egitxuk. Urte-zurte berdin jote egitxuk. Arropa daite desberdin. Erreakzioetan eta umorea hartzeko moduan eta orduko umoreak, orduko txisteek orain ere funtzionatzen dute? Etxekia, ba, gu aldatu gaituk. Ez denak badirelako garaibaten normala zirenak. Adibide bat jarriko dira eta azkena jarri izan dudana. Platera ustearena. Gu gaztetxo gu aurra ginenean platera buskatzea pegatu eguen. Eta eragozia zegoen erabat. Orduan, aurrak pailazo bat ikusten zianean, ez bat baizik eta dozena terdi, zera plater puskatzen harritu itxeguan eta izugarri iruditzen zitzaion. Transgresio izugarri ezuan. Sakrilegioa. Eta gaur egun aurrak ez dikulertzen zergatik pailazo ari den platerak hausi, horri, kasik ez ditzen zurik. Hortan aldatu daitezke, zerak. Umorearen, ikaldetu duena, intzuten, umorea ulertu dezaken, txiste bera ulertu dezaken, ala ez. Txiste hori ez da ulertzen dara. Olako asko zedek, bai, garaian garaikoa. Baina gero aldatu ditu pixka bat, aurtzaroa azkarri bukatzen dela, hori beti azpen ratzen. Eta penadek, gaur egun nola, baina 7-8 urtez hasten dituk, neska gehiago, nerabe jokabideak hartzen. Eta penadek, aurtzaroan ibitzaten dira. Ume bat entzat, dagoen oparirik agundiena, zein da ba, aurtzaro pozgarri bat. Dori bizitza osoan emango dik aurrera. Izango dik altxor bat. Etortzen dianak izugarri ondo pasatzen diate. Bai, hori egia da. Izugarri ondo pasatzen diate. Baina, etxeok ondo ikusian behen arten ere, kuadrilean eta zera, bituia... Hainai... Txikien aitzakik. Etxakekin jutetia. Baina, bueno, ez aurrak gurasoak eta helduak eta gazteke ondo pasatzen dituk. Hori ikusten egituk orain, zera gure azkeneko emanaldi hauetan. Heldu horiek interes handia dutelako
Txirrimirri eta Txiribiton bere azken emanaldietan ikustekoa. Behar bada lehen bizi izan zituztenak. Hori da, hori da. Hogeita hamar berrogei urteko horiek aurri izan dakoak, gurekin aurri izan dakoak, orain gurasotu direnak. Asko esaten digute, zuez zaten ere aurtzorko pailazoak, eta gurekin argazkiatera, eta musuk, eta ez. Zenbat helduk, bueno, helduk edo, eta neska panpoxe darrazkoak ere bai, eh? Atzo hiru etortzezkian batean. Aluzun eta egatu, overbooking. Iru neska moñoña, moñoña, nirekin inguruan izurak, eta musukat, eta jo, ba. Gulen dik, etxema eta bioko ituta gaudeolako harremanak izatera maia hau, ez? Eta baki. Mirri jantzita ligatzen dian, nire zitzasuan ligatu ez detena. Baina, etortze dituak eta eskerrik asko, eta bezarkadak eta eskerrik asko. Aldo hortaziko zon gira. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Zuen lanagatik, gure aurtzaroa. Ez da izatik, baina nun baite eskerrak emateko gogo hori. Eta asko diote, gure pailazoak izan zarete, gure pailazoak, eta hori estimagarria da, gure izan dintzat. Baiz, zerbait egin dugu seinala, ez da izatete, eta pene emate izue. Ez diu pene ematen, nola emango dugu, hola utzita ez, ondo gaudela, ondoren guak usten ditugula gainera, holako jira atsegina egiten, emozioak, eta arrakastarekin, eta zora gara. Eta forma honean, eta hausia. Eta zerbait egun dugun ustean, ez ba? Zerbait egun dugun. Bueno, gure aurtzaroan beste pailazorik ezkenian. Telebista erdaldunen tatik sartzen zitzaizkigun beste batzuk. Hire pailazoak egizan ditut? Bai, neurri batean, bai. Hortxe. Bai, nik berroita sei urte egiteat. Oh, pentsa. Eta zuek berroita bat egitera zoazte. Bai. Beraz, gure pailazoak ere izan zaret, bai. Euskal pailazoak zuek zinaten. Besterik ezen. Besterik ezkenian. Bai, noski lagunok. Euskarazko entretenimendurik ez zegoela eta, aisialdian, euskarazko pailazo talde bat sortzea pentsatu zuten. Halere, euren bestelako ogibiderik ez dute utzi. Bankaria da Xabier Rotaegi, urte asko daramatza lan horretan. Txema berriz, matematika irakaslea izan da oraintsu arte, erretiratu berria da. Peter berriz, musikaria, txistulari bikaina, Donostiako txistulari bandaren zuzendaria, eta kompositorea. Zuentzat musika oso oso garrantzitsua izan duk. Bueno, pailazoek, pailazoek ezinbesteko ditek, ez da, musika. Peter musikaria da, baina Peterrek egin ditu musika, musika berrik, eta gero musika zainketak, eta musika ikerketa izugarriak egin ditu. Eta gure zera patrimonio hortan gelditu zaizkigun ba 200 da piko kantu hoiek ba Peterren lanari eskerritzen dira neurri handi batean. Eta musikak igle izan duk pailazo batentzat musika garrantzitsua dela. Pailazo guztientzat akaso ez, guretzat bai. Guk bide horri ekin diogu eta guretzat musika izugarri importante izan da. Gaur nik uste ez bak, seguru bat baino gehiago harrituko dela, ara, Txiribitonek badaki eta euskaraz. Txiribiton mutua da, txema ez. Eta txema badakiz. Txema ez, txema berritxu galanta. Entzuten nahi nahiz eta mutu. Bueno, bai, gaur oso isiltzau da, baina ezagutzen zaituko. Baina txema, gaur jende asko hartuko du, ara. Asko guzti baitute, Txiribiton mutua dela, Txema Bitoriak euskaraz ez dakielako. Ez, eta gainera nire hautzarekin hobe da mutua izan. Bestela perfektua, alpoa, botarra, ahotxa da, akatsikula dokan gara. Eman nion altura. Eta zabaldura ere. Zabaldura ere. Entzun aldo zuen, nire... Emanaldiko gozea. Egunduko gozea. Egazkin emazela pentsatu du. Egazen garaia, bazkaltzea. Gozea morra. Nire naiz apetiki ondiko pertsona, baina bazkaldu behar badugu. Nire ez dara, baina horiek inbultatu. Ez, gainera, hire pertsonean sartzen ari egiz. Hori da mentalizazioa. Bazemak, bazkaltzea. Bazkaltzera. Erloju modernoen beharrik ez dute, bazkal ordua zein den jakiteko. Txemaren edo Txiribitonen sabela dute, erloju biologiko. Horrekin aski, utxik egin gabe adierazten baitu, bazkaltzeko tenorea. Bazkaltzeko tenorea.
televisión en pensant. Peterren alaba Kaialin eta seme Peru dira bertaratzekoak. Ara, beraz ditu da duen hemen. Ze, zuek beti bezala janari aurrean edo nola da hori? Ondo, geratu behar da, non eseri. Kaitxo, ondo, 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 jateko prest dago. Jateko prest dago. Leku politia aukeratu dago, eh? Bai. Peru eta Kaialin. Hola, estamos. Ondo, ondo. Ondo, ederki, ederki. Zeia bazkaltzeko prest orduan? Bai, noski. Hortzak opetik daude prest. Haiek aukeratu zuen lekua. Bai. Ah, erki. Ba, hobe. Gustoko, ez? Hori gertu bainan, eh? Gero, gero esango ez. Bazen, ba. Zura nola, akabetan. Ze, putin jendek guizien? Ez, horrez. Ez? Ze, alpertzen hasia edo? Bai. Ja. Ara! Hango bainan alda? Ke guztiak guztiak. Leku zora bainan, bai. Oso, dena. Leku dotorea, bista ederrekin. Boa, bista zora harri, eh? Boa! Argik. Bueno, ardo pixka zarritu dugu. Kaian. Ardo pixka zarritu baldek. Kaian barrenia. Zelan ez. Kaian barrenian, Katalin, ez, atxan ez. Bai. Eskarri asko. Bueno, zue gorduan, Peru bueno, eta... Bueno, Peru eta Kaialin ansorena. Ansorena. Eta uste izateko da, zuek ia pailazoz leporaino eginde egongo zaretela, txiki-txikitatik, baina alere, jarraipena eman egin diozue, kastari, arraza horri. Txikitatik biz izan dugu, bueno, dana. Behaiekin jungea txoko guztitara. Eta Peru orain ere, berak ez du paelazo paperik da egiten, baina, bueno, pixka bat bai, intimitatean bai. Intimitatean bai. Baina bera ere etortzen da, eta ani aizpa ere etortzen da, eta oso gustora, ba, jo, gaina azken saioak izan da, ikusen egituztelako. Etorri izan bakarrak, Patrizia. Bai. Baina lana dugu dago. Bai. Bestela etorriko litzake, bai. Eta egin izan ditu paperak, Patrizia ere. Sartu diek barruan, eh? Arrori, eh? Bueno, ala beharrez. Inor behartzanean, nor zeon eskuan, pum. Eta zeratako lanak egin behar izan dituzue, ba? Zue txikitatik? Ba, ama ustaldi musikaleko kontzertu infantila aurkeztetik. Ba, gero funtzioan parte hartzera, gaina, gero, funtzioan hauek esatez dituztenak ukez genetu nolten zen. Ni goatzen naiz amak jarrita bideoan, ateatzen izan hiru urtekin, aurrak egin behar dira, aurrak egin behar dira Euskal Herrian. Preserbatiborik ez da erabili behar, eta, bueno, txiste iten zan horrekin. Zubileta garruñeren. Bai, eta ni hori kantatzen irutekin. Dana ematen, preserbatiborik ez da, karo. Nik ez nekin zertzen hori, irurtekin imaginatzen. Baina xalo esateu. Bai. Eta gogotxu, eh? Hor, bai. Liderra zen gure katxalin alen. Tantzariak ere izan zaret, eh? Bai. Programetan, bai. Desastrosoak pixka, baina bai. Zubetzen aurre konturi. Ondo pasatzea da importantea, ez? Esaten dute, ba. Bai. Bueno, eta orain hiru monstru hauen lekukoa zuek hartuko duzue. Bai, txaiak. Bueno, ja bide dezente egin duzue. Bai, 10 urte ja. 10 urte bada bai. Zuzue ja da. Seituan pasa dira. Eta bueno, baina hemendik aurrera ja zuek bakarrik izango zarete. Bai. Araxe, raro daitez ari pintxatzea ere, eh? Horendik ez dut ideia egin, baina, bueno, iritsikoa. Eta zuek nola ikusten dituzue hauek? Junior hauek? Oso ondo, ni ez dakate kantarata ez dut, ozera, oso ondo ikusten dut. Ez ditu karatara denik izan dut. Ez, ahondo daude, eta batez ere gu baino freskoagoak eta gazteagoak ditu. Logikoa gainera, eh? Tala behar du, eh? Baina freskotasun hori beti atsegina da, politia da. Berpiztu egiten ditu personaiak. Reinkarnazioa bezala da, ez? Ba batean nahi ba. Berroi urte gazteago. Zerrar. Eta Kaialin, jakina, mirri duk. Hoixe. Fotokopia bat da. Hori esaten diat. Ni ala saiatzen naiz. Ba, baita bezala egiten. Hiru dimentsiotan gaina da. Lau seme alabetatik, legitimoa dan bakarra. Lau seme, bai. Uste, ez daugatea antzik, aitaren egin.
Hau da bakarra, aitaren... Moldean, moldean. Aitaren moldean. Eta lau eukiba, bakoitzak zerbait hartu bat. Eta makillatu eta mozorrotu ez gero orduan nera batekoa. Bai. Baitenak indute, eh? Peruk ere intzun zerbait, Saharara joan ginenean. Eta, zen horako esperientzia izan zen hura? Zeran, kampamentuak. Na, esperientzi politia izan zen. Oso, bueno, hura beste mundu bada, ez? Gabezia guztien eremua, baina oso gustora. Nik uste hola, saio oso bat erdera segindun bakarra hori izan zela. Eta, bon, hori barregarria batez egure taldeko jendearen zat, ikusirik erderaz ez genuela bat ere baten, ez genik, ez da nola hitz egin ere, ez? Han kogio, susto! Baina parrez egiten zuten hangoak, gogotik. Bai, eh? Bai, oso, benetan esperientzia ederra izan zen. Gure gainera, nik uste, ari-ari begiratuta ulertu egiten dela, ez da? Ez dugu inoiz, ola, oztopo berezirik izan, euskararen gatik. Ez palin badau ikasu berezio, eh? Beno, izu, eh? Hone, indigula? Bai. Hokitea hartu, eh? Esku honetan utzi dute Pailazoek hainbeste urteko abenturaren lekukoa. Katialinek eta gainontzekoek gogotsu hartu dute behintzat, eta badute aurrera egiteko kuraia. Tortolika bera ere pozik egon daiteke, abentura berriak biziko baititu aurrerantzean. Txema. Eskaz, txema. Arritzeko da. Hau, emet eskaz. Otsondo, baina eskaz. Bueno, zer bazazte ordan? Bai, gure plana ingo dugu. Bazazte. Xavier, guztu bat. Zarrikin... Ni zainduko ditu beste pixkatxo batean. Xuxen, ibini. Ondo izan, urren arte. Urruzun ozien ez da, xuxen dugu urduntzi. Aio, Peru. Aio, ikote. Aio. Gozen, gure suabe, suabe alde hartara. Ala berri. Bai, negu da, eta... Eguzki printzen babesean, azkenetariko ibilbidea egitera, beraz. 20,000 people. Plentziako itsasbazterrean gaudela, indar handiagoa hartzen du, txirri, mirri eta txiribitonen bidaia azken portura iristen ari den ideiak. Tira mutilok, ba, zuekin pare bat egun pasa ondoren, neure baitan indartu eginduk, zuen pertsonajeek, zuen antzi karagarria daukaten susmoa. Bai? Hai? Txiribiton, Txema bezala, jatun ikaragarria, tarteka korroskadaren bat, zurrunkak, indartsua, bihotzonekoa, i alutsa, bitxo gorra, eta hau denetan argiena, hau bankaria. Engainatu egin hagu, baina goiti bera. Bazen jau gantzesten. Tira mutilak, ba, biharko emanaldia azkenengo hori ongi-ongi joan dadila. Ongi-ongi. Eskerrik asko. Eta... Regalto, kaio. Zoazte lasai pasian oraindik ere denbora baukazu eta... Bai, aprontxatu dugu. Horako egutxia... Gizten ordez pasioen godiago. Gutxi dira eta, gure herri honetan. Eutxiko jari. Bueno. Horren arte. Ondo izan irukote, aio. Gerarte. Bukatu da, bukatu da, guretzako primeran. Aio, botellar. Eta zermoi luzegia, lau samarra aukeran. Gehiagore irrikia, sortu badazuen gan. Makillajea betiko kenduarren, haien barnean segituko dute txirri, mirri eta txiribiton autentikoek, zinezkoek, benetakoek. Aurren bat ondoan izatea aski. Beraiek ere, beti aur, eta beti Pailazo. Bukatu da, bukatu da, bukatu da, akabo!
Thank you.